Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, senoren teorema eta kosenoren teorema erabilera bat egingo dugu. Ariketa hau egingo dugu. Jakinik luzera hau eta angelu batzuk kalkulatu behar dugu CD distantzia. Horretarako, hiru triangulu hauek atera ditugu hemendik. Lehenengoa izango da ABC triangulua. Bigarrena izango da ABD triangulua. Eta amaieran erabiliko dugu ADC triangulua luzera hau kalkulatzeko. Hasiko gara triangulu honekin. Lehenengo eta behin C angelua kalkulatuko dugu. Jakinik trianguluaren angeluen batura 180 dela. Orduan, C angelua izango da 180 ken 98 ken 72. Hau da, 20 grado. Orain, senoren teorema erabil dezakegu. 120 metro zati seno 20 izango da AC luzera zati seno 60 tabi. Orain, bakantzen dugu eta AC luzera izango da 120 bider seno 60 zati seno 20. AC luzera izango da 309,8 metro. Beti jartzen dugu unitatea. Orain, triangulu hau ebatziko dugu. ABD. Hemen, bi angelu hauek dakigu, eta hemen bezala kalkula dezakegu D angelua. 35 gradu izango dela. Eta berriro, hemen bezala, senoren teorema erabil dezakegu. 120 zati seno 35, orain AD aldea kalkulatu nahi dugu, AD aldea izango da zati seno 87 gradu. Bakanduz, AD izango da 120 bider seno 87 zati seno 35. Hau da, 208,9 metro. Orain, bi alde hauek AC eta AD dakigu eta bete aldugu triangelu hau. Orain, bi alde eta eratzen duten angelua dakigunez, kosenoren teorema erabil dezakegu. Orduan, CD berbi izango da alde hau berbi, gehi alde hau berbi, minus bi aldiz alde hau, bider alde hau, bider koseno 40. Egiten dugu errokarratu hau eta llegatuko gara soluziora. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.